Astear da 3. txanda, ete liga berri honetako 3. txanda, hau bai dela emakumeentzako aurrera pausu itzela. Bai, bueno, guk egia esan aurtengo denboraldirako argi geneukan emakumeekin zerbait egin behar genuela, ez? Aurreko urteetan Gipuzkoako federazioekin kolaborazioan ibili gara, hango Gipuzkoako liga laguntzeko, eta aurtengorako neguan lana egin genuen pixkat emakumeen ligari bultzada bat emateko, ez? Eta horren, prozesu horretan ete liga sortu zen, eta oso kontentu, eta egia esan, guk laguntzeko prest. Gorka, mila esker, ondo joan dadila denboraldia, eta eskerrik asko. Eskerrik asko zuen. Eta emakumeen azken txanda hementxe dugu. Bizi. Bai, gogoratu lehen kaletik Orillo, bigarrenetik Donostia Raul Lagunak, hirugarrenetik Ibaika, laugarrenetik San Juan. Ea diferentziak, segundu pare bat, azkar asko, San Juan darre. Ea nola moldatzen diren. Eta, esan dezagun, Gorka Leundak, K-ligako arduradunak azpimarratu du, Gipuzkoako federazioak emakumeen arraunketaren alde egindakoa, eta nik uste dut, azpimarratzeko datua dela, 2009an jarri zuten martxan lehenengo Gipuzkoako liga, emakumeentzat espreski antolatutako liga, eta 2017 arte, urtero jardun dira, eta azpimarratzeko lana, zalantzari gabe, Ibon Gaztainazpi. Hori da, pixka bat liga honen oinarrian horixe egon da, 8 urte horietako lana, askotan hori izaten da, nolabait testu inguru bat sortu behar da, eta hor, Gipuzkoako federazioak lana handia egin du, eta nik uste dut hori onartzea, zilegi dela. Gaurko estropada ez da puntuagarria, emakumeen trainero ligari begira, datorren larumatean Donibane Loitzunen jokatuko dena ere ez, orain helburua da ondo prestatzea, bai hemen Portugaleten ekainaren 30ean Sestaoko Kaikuk antolatuko duen estropadan eta uztailaren batean Zierbenan, Petronor banderan, han izango den sailkatze estropadarako ondo prestatzea. Eta han Eusko Tren Liga handian arituko diren 4 traineru azpimarratuko dira, aukeratuko dira, eta ete ligan arituko dira beste 9. Eta esan beharrik ez dago San Juanek, egungo txapeldun eta batelerak erreginak izanik, estropada horietan post honenetan sartzea nahikoa duela egun batean, beraz postu hori haiena da. Eta haiei dagokie gainera, Ibon. Aurreko urtetan egindako lana hor dago. Eta aurten egiten ari direna ere, bai. Eta begira, gaur ere nola egiten dire. Dagoeneko 2 segundoko antalearekin, hori 36 paladan, hortxe usten, eta hemen Raul Lagunak. Astudilloren agindutara, eta esan dezagun, Iriarena traineruarekin. Ez ontziolatik ateratako berria, baina bigarren eskukoa eta ibilbide luzekoa erositakoa, eta ederki apaindutako trainerua eta ondo prestatutako. Hori bai. Begira, hor zanbuluka nola dabilen ontzi hori, Begira. Donostiaren ontzia, Horrek esan nahi du, hor lehen aipatu duguna, korrontea batetik, haizea bestetik, itxasore pixka sartzen da, eta hor oso nahasiak daudela arraunketarak. Hemen Ibaika, Alberdi patoilanetan. Adalen ontzia. Ziklo berri bat, eta esan dezagun gero, mutilen lanari dagokionez ere bai. Mutilak ere K-ligaren lehen multzoan, nolabait arraunketaren bigarren mailan sartu, eta negu gogor xamarra, pasata etorri dira, eta gero hitz egingo dugu horri buruz. Pasaden astean ere aipatu genuen, Ibaikan, aurtengo neguan, arraunlari askok treniru hautsi egin dute, emakumeen treniruan, hor 4-5 urte, hor mailak gorenean egon dira, eta horren berriro ere, azpitik astea tokatzen da. Eta hemen batelerak. Gaur Izaro Lestaio getariarra patroilanetan, noski, rotazioekin Anartz Gereño, gogoan izan arrazolari errelego hartu, lehen laguntzaile, eta Anartz Gereño ibilbide luzeko arraunlari eta teknikaria. Horrurak nahaztu egin dira, edo nahazten ari dira, itxasbirarekin batera. Guitzat nabarmen. Haizea, abitu, 19 kilometro duko, bai. Haizea eta golpetxoak garrantzitsua dira. Baina 15, 16, baina 20 bueltara hurbiltzen. Bada espadere, deustoren demora zain dezatela, eta zain dezagun. 11, 22, 62. Konparaketan, luze honetan,
Tolosaldeak lana egin du, haiek baino 2 segundu bizkorrago San Juan Darrak eta nik uste antzemango dela hori estropada aurrera doan neurrian, Ibon. Hori da. Maniobrako erreferentzia, Deustuk 5-0-3. Ta Joan etorria eginda, orduan bukaeran izango dugu erreferentzia ona, baina orduan azken denbora izango da. Mutilekin esaten dugu hori, estropada erdian bai, baina nesken estropada erdia, hau da, orain. Argiziago. San Juan Zabaletik, pasatxo. Orio, begira. Orio, San Juanek 5-0-2. Begira San Juan nora gonden. Begira. Segunduak galtzen ari da. Ateratzen Orio aurretik. Segunduak galtzen modu nabarmenean. 5-0 Oriorentzat. Deustuk baino paz gehiago. Eta orain San Juanek zabaldu egin behar izan du, Ibaika ez jotzeko. Baborretik utzi du. Baina, Ibon. Bai. Nora doa. Karabestu gabe. Pentsa, hor semat. 8 segunduko atzerapena Arraunek, 5 eta 10. Zer den, 12 trainerutatik esango nuke, Oriok, Kaiku eta Hondarribiak eman dutela ziaboga trabestuta. Gainerako denek, behar den bezala trabestu ez, eta gaurko korronteak ikeragarri zigortzen du. Ibaikak 5 eta 31, Kolindresek 5 eta 32 egin du. Seguru asko hor ontzien arteko egoera hori, altzen neurrian konpontzeko, ez du maniobra prestatu. Argi eta garbi. Ta gero Joan egin zain. Hori da, San Juan ere bazet horren eta horrek ez dio lagundu. Begira hor Mikel, argi eta garbi. Maika Tameron, eteko presidenta... Palak ikutu dituzten, markatu, momentu bat. Baborrera, guztien hola kosta hura pasa duten. Nik uste bilduta. Bildu egin dituzte. Biontziko treneru. Maniobra horrek ez dio lagundu Ibaikari, Eta maniobra horri begira Maika Tameron, eteko presidenta, baina Ibaikako ordezkariare bai. Zer, esan behar dugu? Bueno, pues ziabogara iritsi dira, atzean juten ziren eta ez dut trinkatu. Proel ez du ondo jarri proa, Proel eta... Bueno, pues, gaizki. Bueno, gaur zen pizka bat ere ikusteko nola da geuden denak eta hola, eta, bueno, gu aurten bagenekin kostatuko zitzaigula pizka bat egoteko orgoian, ze aldatu dugu botera bat, oso gaztea dira arraunlariak, politia zedia denak etxekoak, ia gehienak, infantiletik hasita, eta, bueno, pozik. Gauzak horrela izanik, Maika, ze helburu dauka aurtengo Ibaikak? Hombre, guk borrokatuko dugu egoteko Liga Euskotren, hori dudaripe, baina, bueno, badakigu oso zaila daukagula. Orduan, ez bagea zartzen, pues Liga gure Liga estrenatuko dugu eta saiatuko gea, albaldin badegu, bandera pila bat irabazi. Bai aurrera den, eskerrik asko Maika, sorterik onena. Ni esker zuri. Bueno, 3 segunduko zigorra, San Juan Darrentzat, hor maniobra garaian izandako gorabehera gaitik. Eta diferentzia handia orain 12 hori jo San Juani, baina 3 gehiago ere bai. Zigor hori epaimaiak erabaki duelako ja. 36 esate guartu berdura. Erritmo igotzeko Santi Zabaletak, barne lineatik, 11 segundu San Juani, eta Deustorekin ere abantaila areagotuz, bandera hortxe daukate Oriotarrek eskura. Orio eta Deusturen artean, erreferentzia nabarmena da Oriotarren alde. Kale hobean bai, baina zer den maniobra, Atzetik sartu, ziabogan asmatu eta aurretik atera, eta kale alde. Eta San Juanek kontrakoa, asmatu ez, eta orduan dena gainera etorri. Deustuk lehen kaletik egin du bere lana, Oriok ere bai, eta beste nutxak aprobetxatu egin behar dira, eta kalea zure alde dagoenean jakin behar da, hori ondo aprobetxatzen da, hori jotarak hortan ari dira. Donosti Arraunitziar egunen egunon. Egunon. Bueno, beste denboraldi bat hasi dugula, eta gainera aurten beste liga bat ere badugula, teori. Bai, aurten salsa garra daukagu emakumeen artean, ondo. Aurrera pausoak ematen nahi geha, eta tokatzen dena da. Bueno, iaz, gorengo mailan aritu zineten, aurten helburua bera izango da, ezta? Hombre, bai. Azkenean maila gorenean arituta, ona ezautzen zezertan, da hartan mantendu. Intentzia hori da, baina, talde asko daude,
berriak eta indarrak indatozte, eta, bueno, errespeto guztiz, baina toki hartzeko saiatuko gea. Mila esker eta sorterik onena. Mila esker. Aio. San Juan segundoak errekuperatzen eta Argi San Juan, Laister sartuko da hor babesean, areta aldean. 5 segundo jandizkio minutu terdian San Juanek hori, eta orain babesa bilatuko du. 3 segundu gehiago jarri behar dira, ikusentzuleok ez ahaztu hori, zigorra izango dutelako gero, lehen txandan Tolosaldeak izan duen bezala. Beste bat, San Juanek errekuperatu dio. Diferentzia hor da. 2 segundo. Orillo eta San Juan lehia bizia. Arraun lagunak 18ra, Ibaika maniobrara atzeratuta heldu da, eta han izandako gora berarekin joan gehiago. Ea ba orai. 37 pala terdian. Eta bukaeran. Gogoratu Deusturen erreferentzia 11 eta 32, maniobran Deustuk Oriok baino segundu bat gutxiago erabili du, baina konparaketan orain urruti da, eta Orio eta San Juanen arteko diferentzia bira jetxi da. Baina 3 segunduko zigorra izango du San Juanek, ez ahaztu hori. Ea helmugan, ez da arrokeriarik izango. San Juan eta Orio, Orio eta San Juan. San Juanek ematen du. San Juan bai, baina Erne, 3 segundu atera behar dizkio, San Juan azkarrago orain, San Juan eta Orio. Ea ba, argi dagoena da, bandera, Oriotarrentzat izango dela, San Juanek 3 segunduko zigorra jaso duelako. Hori baiestatzen bada, 11-14 San Juanentzat, eta Oriok 11-10-61, baina San Juani ezarri dizkiote jadanik 3 segundoak, beraz, bandera Oriorentzat. Izugarria, orantxe Donostia Arraun Lagunak heldu da, 23 segunduko atzerapenarekin, eta oso polita, ea demoraldian ere horrelakoak eskaintzen dizkiguten, aurten besteak beste Eusko Tren Ligak 14 estropada izango dituelako. Dotorea estropada, Orillotarren posa hor. Ze gertatu da bata, 3 segunduko zigorra, barne lineatik, seguru, xantik emango zion, nadeti informazio hori, entenatzaileak, patroiari. Eta oantxelana bukatzen, Ibaika. Bueno, gertatzen dira horrelako gauzak, eta zorionez, puntuagarria ez den estropada batean oker hori egitea, gaitz erdi, ez da? Bai, gaitz erdi. Eta gaur ere, Mikel, hor Bizkaika zuritik una, 6-7 segundo nola errekuperatu dizkio. 11-10-61, Oriorentzat hemen Portugaleteko bandera, liga historikoa izango da hau, eta ETE Ligak antolatutako estropada hau Oriok irabazi du. San Juan bukaeran aurretik, baina 3 segunduko zigorra izan duenez, azkenean San Juan 2. postura doa, 3. Deustu, 4. Donostia Arraun Lagunak, gero Hondarribia, Donostiarra, Tolosaldea, Kaiku, Leartibai, Ibaika, Lapurdi eta Kolindres. Aitor Ugarte, San Juan, egunon. Apa, egunon. Beno, eunenekoen gora berak eta zigorra dela eta gaur 2. tokiarekin konformatu behar, ezta? Bai, baina, konformatu, baina oso pozik estropa ikaragarri izan zen zaie gehiago eskatu, bandera gaur eskapo egin digu, baina, ikusita ziaboganik izan ditugun trabak eta bar, hori gora bera horien kenduta, azkeneko luzean 12 segundo moztu dizki jau eta ikaragarri izan da. Donola ere, San Juan beti dia favoritoak, San Juaneko neskak, batelerak, eta aurten ere, ez horren beste, ez da? Favoritotzat jartzia, azkeneko urtetan irabazi egin dalako, ez? Bai liga eta bai, bakontxa kasu honetan, baina, honi aurten uste dut hori ez da, laino urrutik guri favoritotzat jartzeko moduan gaur bertan ikustia dago, ze estropada egin duen Oriok, oain arteko jetxiretan eta txapelketan bertan, Euskadiko txapelketan, eta izan ditugu Oriok kendu dizkigu bandera pare bat, baina horregatikan gure ez dugu favoritotzat jartzen. Hor, baina neongo gela, bai, baina, tira. Eusko Tren Ligan aritzea da helburu nagusia, denek duzuen helburua, baina aurten ere behintzat, liga historiko bati hasiera eman gaur, ETE Ligari. Bai, noski gaur gaina egun garrantzitsua da, neskek beak sortutako liga bat eman diogu sarrera, eta, uste zorionekoa dela, ez? Gaur egun handia da, bere zarra honean.
Eskerrik asko, eta zorionak edo nola ere. Bai, mila esker. San Juandarren balorazioa eta noski mutilak, entrenatzaileak eskaturik berehala jarriko dituzte lanean eta gero egingo da emakumei dagokien bandera ematea. Atzerapen handiarekin joan baita emakumeen estropa dau. Hori jok, hor da sailkapena. Portugaleteko lehen bandera eta ligaren estreineko estropada. Ez da puntuagarria, baina bandera hor da. Hori jorentzat 11:41, San Juanek 3 segunduko zigorrarekin 11 eta 13, 2 eta 53ra, Deustu 3. 4. arraulagunak, Erne, zeren Euskotren Ligarako 4. ostean dago Langa, eta gaur Arraun eta Hondarribia. 8 segunduko tartean, Donostiarra, 11-ara. Hor 4. postuko Langa hori kontuan hartuta. Gero Tolosaldea, gogoratu, Tolosaldeak ere 3 segunduko zigorra izan duela. Honek alderantzi, San Juane bai galdu du lehen postua, baina Tolosaldeak ez, hala ere 7. izango zen. Gero Kaikule Artibai, Ibaika, Lapurdi eta Kolindrez. Aurrera Uemun jaunarekin. Bizkor, hori otarren Ibon Uemunekin zoriona. Kaixo, eskerrik asko. Beno, euneneko ingatik, baina bukaera zirraragarria ikusi dugu beste behin ere Orio eta San Juanen artean, eta bandera zeuentzako zigor hori tarteko, ez da? Bai, alaxe da, ez? Nahiko ez dakit, estropa arraroa jonda, ze, zigau baino 2 segundu atzitikan iritsi gea, gero buelta eman deu, zeu uste izan duela San Juandarrak, 12 año jungea gainetikan, eta gero, zutezuna, hor justu zentezimatan, eta, santzioan medio, guira bazio, eta oso guztua, eta hemendikan neskak eta xanti eta erki, zoriona denoi. Helburuak aurtengo denboraldirako, Euskotren Liga bai, baina behintzat aurten ere Liga hau ere badugu. Zuk esan dezu, ez? Aurrena, Euskotren Ligako zailkatzeko play-offa joatu behar da. Hori izango litzake, gutzeko egun garrantzitsuena, ez? Eta geho ja hortikan aurrea, behin ja Euskotren Ligan egonezkeo, geho ja itxasua markatu behigun unean, baina, ilusio handiakin gaudela, indarra handiakin, pentsatzen den negua nahiko txukun ibiliegela, eta, hoxe, ja gogotxu, zita iristeko, ez? Ibon, mila esker, zorionak, gozatu. Eskerrik asko zuei.